Hasi dira Olimpiar Jokoak, atzo izan zen hasiera ekitaldia Sena ibaiaren ertzean. Ekitaldiak hainbat kontu aipagarri izan ditu. Lehen aldiz izan da Olimpiar Estadiotik kanpo, partaide kopuruaren araberakoak izan dira ontziak, batzuk itsasontzi handietan eta besteak txalupa txikietan. Gojira talde lapurtarrak parte hartu du. Hasiera ekitaldi batean parte hartzen duen lehen metal taldea da. Miarritzeko zentro koreografikoa ere izan da tartean. Malandain baleta. Aljeriako ordezkaritzak loreak bota zituen Senara, izan ere 1961ean Aljeria Frantziatik independizatzeko gerran zegoela, poliziak hainbat Aljeria erril zituen eta dozenaka manifestari atzo ontziek azpitik pasatutako zubietatik bota ito zitezen. Bi kontutxo esatarien arira bat, Hego Koreari Ipar Korearen izenez deitu zioten Koreako Herri Errepublika Demokratikoa eta bi, Tunisiari Turkia deitu zioten. Eta ziurrenik beste hainbeste detaile ere izan ziren, naiz eta ohartu ez. Askoren ustetan denak dirdir egin zuen, berez distira egin behar zutenek, hau da, kirolariek izan ezik.